Euskaraldia bertan da. Oin dela 2 urte leze hartuko dut parte, hau bizi izango naz, eta naz. Eta bueno, saiatuko naz bere ontze arte esan dutena, ezta? Pertsona konkretu horrekaz batez be, euskera ziten, normalean lehenengo berba beti euskera ziten duten arren inguru danatan, egia da pertsona horrekaz gehiago kostaten daztela, eta bueno, igual ariketa sozial honegaz, oin aukera dekogu hori lantzeko. Hau bizi bezala eta... Bai, nire. Aurten ere hau bizi rola aukeratu dut. Nik uste dut aurten bizi dugun egoera dela eta pizka bat ezberdina izango dela. Azkenean ohituta gaudelako horrelako ariketetan helburu handia jartzera eta aurten nik uste dut egin beharko duguna da hurbileko hizkuntza ohitura horiek aldatu, hori bai garrantzitsuak direlako, helburu handia jar daitezke, baina gero gertu ditugun horiekin aldaketak ere egin daitezkelako.